Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Baina ez eta dutxi, nirean ez zutxi argazkiak ateratzen, Bale, beste bezin nahi mugitu, kalinito. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irria egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Berdinak nola egiten dituzten, ikusten duzuen? Nola egiten dituzten, txulo berdinakin, ikusten duzuen nola inkorporatzen duten etxean? Bai? Badakizu zertarako egiten dituzten gelan hauek? Ez dira sartzeko. Ez dira gordetzeko. Beraiek lorez lore joaten dira, gozo abiltzen. Egiten dute papilla bat, eta papilla hartatik ateratzen duten eztia, sartzen dute hemen txulo hauetan. Bai? Sartzen dute txulo hauetan, erakutsiko dizueta argazkia. Ea, amona txinpartak ateratako argazkia. Begira. Begira nola biltzen duten. Ikusten duzuen? Mi luze hori sartzen dute lorean, zurrupatzen dute gozoa, eta egiten duten papilla hori, ezti hori, sartzen dute txuloetan. Eta behin txulo hori betetzen dutenean, ez irtetzeko, hartzen dute tapoia. Ikusten duzuen, nola jarri duten tapoia? Ikusten duzuen? Argizari fin maiatik, estaltzen dute zula. Ez dizbetetako. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Kontalari bertsolari Zu sudur korre, Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Aur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara go. Mendian gora haritza, hauntzak aitzedan dabiltza. Iepa, mendian gora eta bera ibiltzea asko gustatzen zain nire. Goizero, mendi huelta egitera irtetzen naizenean, kamera eramaten du nirekin. Batzuetan, uneak argazkitan gordetzen ditut. Beste batzuetan, bideoz grabatzen ditut. Hilabetero, topatzen ditudan bitxikeriak, zuhaitzak, animaliak, loreak, erakutsiko dizkizuet. Oraingo honetan, zaldiak. Jasotako irudiak ikusi nahi? Zergatik dago mendian
zain dago begiak itxi eta zuk aditu dezazun. Noiz jarri zuten gortina, ilun bat izarretan. Sinesten hasi ginen ian gure amets gaiztoenetan. Eta zertako da hori? Bolotanako? A ver nola jolasten dezute. A ver, Laurio. Ia. Itxi duzuen lagun? Abendu araua, lehenengo araua. Zenbat espezie dira desagertu direnak. Gehiegi zaintzen ez baditugu. Oi, jota! Bueno, orain beste indar batekin. Venga, putxe ingo dugu dana. Gute biu! Venga, aurrera! Yes! Ia. Gurekin daudenak. Zergatik dago basoa horren aztoratuta. Pagoak dantzan dabiltzaizeari gerritik oratuta. Zergatik dago basoa horren aztoratuta. Pagoak dantzan dabiltzaizeari. Goaz aurrera, poliki, poliki, denez gure ametsa. Txikitzen zaretenean. Baina laguntxo, gaur, jokin, gaur zer egin behar dugu. Gaur gazta egingo dugu. Egin duzu noiz baiten? Ez? Eta nola egiten da? Eta nola egiten da, bagizue? Supermerkatura joan, esnea erosi... Ez? Nola egiten da? Oso ondo. Eta Martinaren gana gero igongo gara, baina. Zerai! Horrek imaginatu, lagun bezala, txikia gara. Egin, guau! Egin zaunka, baina orain egin guau izan beharrean. Ai! Ongi behirrintzia hori da, baina emozioarekin begira. Aiatuko gara. Lanera joan ordez, putzuetan salto egingo duzue zapaburuak lege. Zaten baita sekulako
aventura. Xu, Santa Esker. Txikitzen zaretenean eztabaidatu orde. Choco, choco, lala, choco, choco, tete, chocola, choco, tete, Berotu dugu ja, 30 markadura? Bai. Orduan aiur eta aiur. Basustan biltzera irtengo zarete nire txurretan oinez. Egun handi horretan Lara kantari jolastu. Gatzagia pixka bat kanpora joan da baina azkion toka. Ondo artistak, txalo beroa gure artistentzako! Rengoa! Hau pasua da, kizkoa Laster gaizta jan behar dugu. Pues posible, gazta. Hemen gaztatxo batzuk. Gazta zara, gazta. Hitz egingo duzue Balerekin, kilkerrekin, ornitorrinkoarekin. txikitzen zaretenean salabarduen bidez. Bona Josefina, Lore. A ber, utzile gutxi bat, maigin. Ea, bat hartu eta utzi bestei, Zelan? Bat hartu eta utzi bestei. Lehen esan duzu gazta zenuela guztoko? Venga, zuek hartu zuetan. Batzuk ez diemoitzen hortio, Utzi beste batzuei. Joe, aiur zenbat aitzan jaten. Bai. Ona urbildu eta venga, tita. Txaron, aiur, txaron. Venga, hartu eta utzi bestei. Denbora